Ikusita klima larrialdiak eta biodibertsitate galera orokorronek ez nolako erronka sozialaren aurrean jartzen gaituen une honetan, Elhuyarrek erabaki du klima larrialdiaren eta ingurumenaren inguruan egiten den komunikazioa pixkat hortaz hausnartuko beharra badagoela. Eta hainbat ikertzailerekin eta eragilerekin elkarlanean osatu dugu 14 puntuko dekalogo bat. Lehenengo puntuak esaten du oso krisi konplexua dela. Beraz, ezin dugula bakarrik ekarri teknologiaren ahotsa edo biologoen ahotsa, baizik eta ekarri behar ditugula, integratu behar ditugula baita filosofiaren ahotsa, ekonomiarena, osasunarena, alegia, izan behar duela zerbait oso integrala. Bigarren puntuak adierazten duena da eskalaren kontzeptua garrantzitsua dela. Alegia, klima larrialdiak ze ondorio izango dituen, benetan ondo ulertzeko garrantzitsua da hemengo lokalak, adibide lokalak erabiltzea. Ez da guk gure azalan sentitu ditzazkegun ondorioak sentitzeko. Baina era berean hau krisialdi global bat da. Beraz, egin behar dugu nolabaiteko saltoa eta ikusi hemen proposatzen denak baliote duen eskala globalean beste herrialde batzutan eta beste kontestu sozioekonomiko batzuetan. Hirugarren puntuak adibidez katastrofismoaren gaiari heltzen dio. Kontu handiz ibili behar gara, ez dezagun zabaldu oso mezu katastrofista, zeren horrek jendea blokeora ere eraman dezakezta. Beraz, aprobetxatu dezakegu hau irudikatzeko zer nolako etorkizun desiragarriak izan ditzazkegun. Eta honek, krisialdi honek nola lagundu gaitzakeen sozialki jasangarriagoa eta ekologikoki jasangarriagoa izango den bizimodu bat bilatzen. Laugarren puntuak ekartzen duna da justiziaren aldagaia. Izan ere, klima larrialdia eta ingurumen larrialdiak oro har gurutzatuta datoz beti injustizia sozial larriekin. Beraz, justizia beti da ekarri behar dugun galderatako bat. Bosgarren puntuak adibidez ere ekartzen duna da ze ikuspegi transmititzen dugun. Azkenen kontziente izan behar gara ipar globalean eta hemen Europa harrok ez batez ere oso ikuspegi eurozentrista dugula eta hori transmititzen dugula. Are gehiago, baita zientziak ere askotan baduela ikuspegi hori. Orduan, proposatzen dugunean zerbait, adiogon behar gara kontuz, nondik ari garen, kontuan hartzen dituen beste errealitate hori guztiak, ezta? Eta ez da hori begirada ertsi bakarra. Eta horra eramaten gaitu seigarren puntuak, ez? Baita androzentrismoa eta antropozentrismoa ere ekidin behar ditugu. Krisialdi honi buelta eman nahi badiogu, ezin dugu jarraitu ahotsa ematen betiko jendeari bakarrik. Ekarri behar ditugu emakumeen ahotsak eta beste kolektibo, bazterrean geratzen diren beste kolektibo horien ahotsa. Ez da, zen betiko ematen badiogu ahotsa, betiko akatsak errepikatzen jarraituko dugu. Zazpigarren puntuak arduraren kontzeptua ekartzen du. Alegia, denok dugu zeregina larrialdi honetan, baino ez erantzukizun bera. Eta bakoitzari dagokion erantzukizuna eskatu behar diogu. Gero, 8. puntuak teknologiaren inguruan hitz egiten du. Garrantzitsua da teknologia jasangarriagoa garatzea, baino ez da nahikoa krisialdi honi buelta emateko. Zientziak gero eta evidentziak gehiago ematen ditu. Beraz, gai sozial eta ekonomiko bat ere bada. 9. puntuak naturaren balioak gogorarazten dizkigu. Izan ere, gure sistema ekonomikoak eraman gaitu naturatik deskonektatzera neurri baten eta deskonexio horri irtenbide bat ematen hasi behar dugu. Beraz, gogoratu behar ditugu behin da berriro naturak ze motatako balioak ematen dizkigun gizakioi. 10. balioa, pixkat horrekin zerikusia duena da osasun bakarraren kontzeptua. Eta uste dut oso garrantzitsua dela transmititzea gizarteari gizakiok ez dugula inoiz izango osasun ona, gainerako animaliek eta ekosistemek osasun txarra duten bitartean. Ezinezkoa da. Beraz, biodibertsitatea zaintzea ezinbestekoa da. 11. ideia da sistema ekonomikoa zalantzan jartzearena. Izan ere, gugan oso errotuta daude kontzeptu oinarrizko batzu sistema ekonomikoari lotuta eta igual iritsi da momentua horiek ere zalantzan jartzera. Etengabeko hazkuntza ekonomikoa beharrezkoa edan, giza ongizaterako eta horrelako gauzak, ezta? Eta horren arira, hurrengo puntuak 12ak esaten duena da, garaiare bada mugimendu sozialei hitza emateko horren inguruan, ezta? Eta 13ak eramaten gaitu negazionismoaren gaira, ezta? Iruditzen zaizu batzutan negazionismoa oso bazterreko gauza bat da,
Baina agian egin behar dugu eriketa bat, negazionismoak hartu ditzazkeen forma guzti horiek identifikatzeko. Batzu oso sutilak direnak, ezta? 14. puntuak hizkuntzara eramaten gaitu. Ikerketa zientifikoek erakutsi dute nola ama hizkuntza badan modu bat naturarekin konexio berezi bat lortzeko. Beraz, jasangarritasunaz hitz egin behar baldin badugu, ezinbestekoa da ama hizkuntzan komunikatzea, hau ere guztia.